Bueno, hemen gauz bigarren gai honekin oso potolua da eta, bueno, danak moduan, eske azkenien oso zaila daukeratzea zer eman, zer ez eman, dana garrantzitsua dalako orduan, bueno, espero dut ulertzea behintzat, ez dut nahi izatea bidixoak oso sakonak bez, ez da oso luzeak, ze bestela gogaitu ingoga, eta bueno, ba, hau da, bigarren gaia pixkatxo bat azaltzeko, beren ondin orakoak sarreratxo bat, baina oso motza, bai? Bueno, gaia zelan egongo da antolatuta, ba, gaia egongo da antolatuta lau talde hauetan. Kantitatearen osio ordenazio eta sistema martara, inoiz ez badituzu erabili erregletak nola sartu edozein mailetan, eta erregletak hasieratik eta sistema martara lantzeko jolas batzuk. Bale, ze gertatzen da, nik erregletak erabiltzen ditut pila bat, baina sistema martara lantzeko bebai jolas pila bat erabiltzen ditut ez deukenak zerikusirik regletekin, baizik eta taldeak egitea da. Hor da, bueno, ba, pixkat bi horiek nahaztu ditut eta, bueno, ba, urten da, bai? Sistema martarra lantzeko jolasak esan dutzu dena. Erabilitxiko ditugu materialek izango dira fitxak, harriak, dadoak, tableroak eta olako gauzak. Bai? Kantitatearen osioa, ordenazioa eta sistema martarra, ba, bueno, hemen sarreratxo bat dau, bebai, baitxabe, sistema martarra nolan landu, liburuekin batera, manipulazioa ipintzen, baina agertzen die erregletak bebai, baina horrez dota saltzen erregletekin zelan egin, baizik eta urrengoko bideo bate, bai? Bale. Inoiz ez badituzu erabili erregletak nola sartu edozein mailetan. Bueno, banik sartuko nitzuzke, hasieran aurkezpena egiten erregletena ikusiko duzuen moduan, eta gero ja kalkulo mentala lantzeko, bai? Eta orduan hori bideo bat eukiko duzu horren inguruan. Erregletak hasieratik bideoa da hori, ba, hasieran zelan aurkeztu regletak, eta zer egin beraiekin. Eta norarte heldu, ze heldu behar gara, bueno, ba, sistema martarra lantzera, eta zenbakien deskonposaketa ikastera. Horrela, ba, bi gauza egiten ditugu regletekin, ja ez nahi sartuko algoritmoekin, hor geratzen ga, baina balio dozku deskonposaketa kalkulo mentala lantzeko, eta sistema martarraren lanketak, ba, sistema martarra ulertzeko eta lantzeko.